Haupa, Eneko, arratsaldeon. Ongi etorri. Bai, berdin. Tira, Eneko, eseri lasai? Bai. Zu azken aldean ez dakit eserita asko egoten otezaren? Bueno, ez dugu egitzen eserita ote asko ez, lanin azkenin eguztia alea eta ona hitzea, da lantik egiten daune entramentu dira, mendira da eskola da eta ez da eserita gutxi bai. Bai, ez da. Entrenamendu asko? Bai, inberra daude entramentu asko bai. Ez dela gero plaza jundakon ez du ez meduna. Eta jairik egiten duzu, astean egunen bat jai egiten duzu, ala egunero entrenatzen duzu? Ez, normalin egun bat beti tedeu jai, eta bigarren bat ikustu da, igual nekauto karga onditxan barren gara, baita igual deskanso egite du bai. Eta egun normal batean, ze entrenamendu egiten duzu, adibidez? Zenbat ordu, zenbat denbora? Bueno, ordu, azkenen, segun ez, azkenen egunen sortziok lanen partzea ditu, eta lanen egiten dago, bueno, segun ze egualdi igual mendira gute ganen, igual gehiago luzatzea ordu, bi ordu, etxen egualdi txarran, etxen aitze ganen gutxixoa, eskoan aitze ganen berriz, segun ze entramentu dien, motxak, azkarrak, seriek, segun beti diferente. Eskolarekin egurrasko moztu behar izaten duzu entrenamentuetan? Bai, ez, azkenin egurre galesti jiztea eta horta bakarrik dedikako gaine futbolista baloiekin hitzien bezala egun guztia ezingo denuke, ez? Azkenin gastu ondioa da, baina, bueno, egurre etxin mostez baldin bezu, aerobikamente agarrik entrenatu eta jutu ademaz egurre ez tezu moztuko. Azkenin, zure lanare inin berrezu etxin, ekilibrio kortiek gauzak ondo zehatzeko, azkenin egurre asko moztu eriztea. Baita, garai batetik onera entrenamenduak asko aldatu dira, ez da? Garai batean agian pentsatuko zen ez dakit, baina aizkolari eman eta eman egin behar zitzaiola, gaur egun agian beste gauza batzuk ere eskatzen dira? Bai, ez, lehengo beti izatzen asko jardun bertzala eta beti askori zala, ez, lehen gara baten harri atxa eta jende horrek urtin igual eunda bertamareziz, izun ez, da gaur egunin hori imposibili da. Orduan, etxine gehiago jaurtu igual lehen jaurtu zena gaino, baina oine hor aurrin ibil nahi dunak egur asko moztu du. Eta elikadura be, bai? Suposatzen duen lehendikona asko aldatuko zala, ez? Bai, ez, leheno esatzen era txuleta jamertzala. Hori da. Gainera denek, kirol guztietan, askotan bai bintzak. Egunero txuleta bat minimo, biz, eta ziren. Gainera esaten zuten, txuleta jan genuen eta irabazi egin genuen. Bai, eta gaur egunin berriz atizue, inuntze baten txuleta eta faltzie paranda ditianeko kalti dala. Abai, Abai? Orain txuleta jaten ari zara edo ez? Ez, orain txuleta tarten jate bakagarmatu ez da, ja gutxi. Bai, ja gutxi. Hori gero, behar bada, erronka eta gero ez da etorriko da. Erronka eta gero, seguro, bazkatzen. Eta aipatu duzu, lanetik entrenatzetik lanera, lanarekin entrenamentua kombinatzea ere, ez da lan txamurra izango. Ez, azkenin berez lanekin gabe hobi da, ez? Entrenatzeko eta deportistanak lanekin gabe bizi, azkenin hortako bizi hilako, baina gure kasun ez da erresa, ez da hor ez da diruturria hondik, ez da ez bazu propaganda batzuk konsegitzen, sponsor batzuk inda zera, baina zaila da, eta orduan lana inda, alde zumezela ez batzurre lehun ite, beste batzuk, zelan nire kasun atzaldin xeire arteite, da, bueno, ez xeire iraten dagun, neuk moldo erste, sortzira bitarte bi ordu egiten, pues, afaldu bitartin zoze, inberdan egiteko eta hortik zehatzeko. Ez duzu erronka makala hartu deneko? Bueno, ez, azkenin jendik alin ez, eta zuztara, nuz hartu aizu, zein deko, zehan da, bueno, ez, azkenin badauke, txapelketak ez dauen gauz bat erronki, nik oine bizi zindet ez, ingen un momentutik jota izintzan kolazoa bezala mobilin, zoze pasada zan bezala ez, ostra, jatutan, zein dek, egite aldek, ezura aldek, zer dek danak galdera horiek ez, da ez da zu, bai, ala artendik eta ala esantziek, eta gaina nire kasun izintzan, etzala nik inula behakin, nire laguntzaileko entrenadore batekin zun, bere zeatekin, da gu jakin gabe, gu geunden momentu jakin gabe izintzala gaina ez, da piskat zea izintzan, baina bai, baduke, xarma berezia baduke. Bueno, entzun ondo guztiok, azaldu ingo dugu. Entzutekoa da, Bai, entzutekoa da. Apirilak 24, Azpeitiko zezen plazan, Xabier Orbegozo Arrilla 5. eta Eneko Otaño aurrez aurre egunduko desafioan 20 kanardiko eta 5.000 euro jokoan. 5.000 bakoitzak. 5.000 bakoitzak. 10.000 euro jokoan. 10.000 euro jokoan. Zu baikor zaude? Hombre, area bideo jongo iraztea ez, batek aldu eta ez irazin berko, baina gu azkeni entrenamentu kondo iten nahi geha, gu esperantza guztien jongo eta iraztea jongo. Gainera, 20 kanardiko. Normala txuletarik eta ez jatia, 10.000 euro jokuan egon da txuleta zango da. Eta kasu honetan, eizkora puztu bada, ez da, azken aldi honetan herrikirolak kirol desberdinak nahaztu eta ikustera ere hoitzen ari gara, baina kasu honetan da, kanardikoak hor, aizkolariak hor, eta dale. Ba, ez, azkenin aspaldi, hola, apustu dut eta pixket itxalita zela zehon geheztia, azkenin urte honak izin pandemia asunto honekin, txapelketa justu aurre ateatzi lortu dugu, da apustu batek ebestetza iztegu ez, da orduan, oin pixket berriz emateu, bueno, bi apustu erten dira urten, zea pixket movimentua daula, baina ez da erronka diferentea da, eta jende asko atzea egiten bezala, aurre haitire komenigarria baita ere, jende eskatzen gauz bada baita ere.
Horrik uste ditugu tratuko momentuak, ez da irudiak ikusten ari gara, zaila izan zen, Eneko? Gure kasuna adidez, ni ongabe intzen apustu bat izin zen, da harria behar ez dut uste zehonik, uste telefonoz deitu ziotela baita ere. Behar egintzen ez, da guiak jungineako, berez esan da zeon, 20 kanerdiko lana izitie, eta egurrek erdiauk eran ez, gero behak intentauzun nahi egurrek behak ematia, baina zen ez, ja itxeintzala, behak etziten nahi utzi egurrek aldatzen, baina zen ez, orduan indatzona itxein da ezela, eta orduan ez genuen izin, fetxak inda horri zingen hola pixkatzea, baina etzan zaila izen. Beraz, joan zineten ofizializazio baten matera hori, ez da? Baina bakarrik etzarete joaten, momentu importante izaten da hori, ez da? Zu adibidez, aitarekin eta Peñagarik anorekin joan zinen. Bai, azken, esan duna ez da txapelketa ez dela apustua da, azkenin da, 10.000 euro jokun daude, gauza serioa da, ez da, han ez da iziten, irugarren indu, lan hona indego, irugarren indego, ez esan da, o irabazi ezu, o galduta duzea, da hor gaina jendin, zesan egizte ez, iraztezunin iztezea, el puta amo eta galtzezunin, pues... Galtze duzunin bebai. Baina, ez azkenin... Jendeak hobeto ulertu dezan, hor norra elkartzen zarete, ze irudiak ikusten jarraitzen dugu, horre zuek zaudete, zuen laguntzaileak? Gure laguntzaileak, federazioko zea, eta osa sakona baita papela egiteuna beak ordenora egiteko papela, momentu firmatzeko eta gauzak egiteko, eta telebista eta periodistak. Akta, ez da? Akta biltzen hor. Andresek egiten du akta hori. Sinatu. Eta momentu horietan, momentu tensoak ere izaten dira, ez da aurrez zaudete, ze pasatzen da hor baten burutik, irabazteko grina ere indartuko da horrez? Beti izatea ez, apustu bat jokatzun momentun erdilen maien irabazteala. Baina, bueno, ez azkerin erdilen maien irabaztea, baina ni uste, azutan apustu ita jutan jendie zun maien irabazia ere zuen, uste, nire ikuspuntutik behintzet, apustu irabazti politia dela, baina apustu jokatzea junda gunen gauza estu bat izitie. Ez izitie ja maien irabazi du, egurra gartu ditulago eta bere zatu hona dalako. Izin daiela, netzao kaltegarri jau behantzat hona izin daiela kompetitibue, eta jendi junda daiela plaza ikustea gauza estu bat. Da, ez daiela jakin, ez honeko honi errez irabazi gozeok, eta egurra hauetan gaina ez, nahi kasun ba ez ez, nik oinbiko egurra ondillo zartzik netzako bentaja zala, eta harriakin 20 kanario eta eskuti ezela ez, jende asko esantzten hori. Ez dena, ostra, baina nik irabazi nahi diot 20 kanario eta. Irabazi nahi diot bere lanien. Claro, bai. Ez dut nahi nik apustua irabazietela eta, eske oinbikotan ez du mosten, honetzako egurro ez, apustua daztentzun, alek bere zehara eta ni nerea, azkerin ez du eustet juntazala, eta bueno, nik behairez nio norrati gutxi nahi, bere lanada, behak beti izan duen 20 kanardiko lanada, baina egur dana behai ematen ez nio gutxi nahi, porque behak 20 ipurdi matiz eusken ez, orduan 20 ipurdi eman da apustu bat oso zatartzile daukezu. Orduan nik izan, bueno, idez lana, baina ardi bat nengo dut, eta gauzi aldan politena eta jendintzako ikuskizun ehar bat iziti eta jendik goza hasti, Eta polita izango da, seguru, bai horixe. Zuko 27 urte dituzu, Harria Bosgarrenak 54 urte ditu. Ze gertatuko da, gaztetasunak zure alde jokatuko du edo esperientziak jokatuko du bere alde? Bueno, azkenin esperientziek asko esan nahi du, ni pasatoz baten azkenin gu normalin frontoitan jogatze dugu, azkenin Bilbao arena jogan nuen bezala, eta pasatoros baten nire goendik baina ez dut jokau apustu bat, eta orduan bere tentzio bat izin gotez, harriak asko jokau ditut, hori baki zer dan. Baina, azkenin gauza gutxik asko erabakitze hori, egunin ikusieko hori zenen alde eroitzan. Esperientzia ipatu dugu, zuk ere esperientzia pixka baukazu. 2014an izan zen zure lehen desafio, ez da Mikel Larrañaga Azpeitiarrarekin? Nola gogoratzen duzu, egun hura? Bueno, ez egunarekin rekuerdo ona ez dauket, nulako inungo momentutan disfrutau, porque egunen goizetik ja zinitzen oso nervioso, oso egun txagarra pasatzen zinitzen, da egun ere oso zeaguntzan gero ere ez, bai plazak unitzen da bai zean azinitzen momentutik ja ez neon ondo, baina apustu gori dugu egunin inberda. Etxin alperri desati ekistona indezu, han ez baldin baditen, han azaldu berda. Eneko, ordutik sekulako jauzia eman duzu aizkora munduan, zertan zara hobea, orain? Bueno, azkerin da nintzatzez, gorputze egin ditezu, kilo jetxi, muskulu hartu, kortien, erramintatan, gauza danin mejoratze gute da azkerin ez, oine gauza asko dauzkein mejoratzeko indigena, esperientzi ematitun gauzak, erramintak gure kasun oso importanti dieta, erramintak ez da erresa honak lortzie, ni nire kasun adidez, ni bate gabe hasi nintzen, da askola asko harria bate adidez, bere atxenetik zetorkin ja etorkizuneko asko honak eta txarrak ez, orduan, gauza asko da hor mejoratzeko. Ez da norbean fiziku bakarrik ez, azkein norbean fizikue, templie, momentun aguantatze plaza izona izitie,
momentun oitzi zehara erramintatan gauza asko da mejoratzea. Azkenin danetatik pixkana jut zanin, uste ni ez nahi zela izin momentoten azkar erten detena pixkana etorren ezela gora, eta gorak egin horri helduta har goraino aiatzean. Eta zure ustez, gaur egungo Eneko Otainok 2014ko Mikel Arrañagari irabaziko lioke? Gaur egungo ordungo Mikel Arrañagari bai. Bai. Gaur egungo Mikel Arrañaga, beste hori bere ere hobeto dingo zen. Gaur egungo Mikel Arrañaga nire aurretik heldu zen txapelketan, eta lan oso nahi ditu, Donostiko pairazizun, zestun eliminatorian genunen kriston lan nahintzun, da hori ez, baina bueno, hori da adibidez barrondo geten ahar bat, lehenengo apustu ez nula igual horren ondo lotuta egin, egunen baten tu frente bat lan igualakin guztoko litzeken. Bai, Beraz, orain batean zade, baina buruan badituzu ideia gehiago. Bueno, bai, ez ni beti izin naiz apustu gizona, ez? Guztauz eskiten apustuk eta zea hori, eta nik nire etorkizunin apustu batzuk nahi ditut honen nahi, eta hor da heltzen da nahi ez, da behar nahi retau nahi onartu nahi diot. Erronka salia zara, Bai. Kompetitibo. Eta begira, orainari gara erronka horietako bat ikusten, 2016an Mindegiari irabazi zenion. Doneste ben, ez da? Emozioz betetako desafio izan zen nik nire karrera guztien dagoten egunik politiena eta zeana izintzana, oso egun nerviosu da izintzan baita ere, baina oso politi izintzan. Lehenengo desafiotik ikasitakoa hemen erakutsi zenuen? Bueno, bai, azkenin pixket zehature, ez da dit nola zen, pixket heldutzen ez da tarte asko ez da ditu, bi urtezin. Bi urteko aldea. Hoko nulat, pixket gora bat zen ez, da azkenin baita ere Mindegia nire, azkenin netzako, mindegia referentia izin da, haren semin kontra juti, netzako pixketzea izin zanez, bere semin kontra juti, eta beha azkenin kontra ukitzi ez, azkenin jende asko gezate izu. Ostra, haiek dauken esperientzi nahi, haiek dauken esperientzi honena izin da, eta harek semi iman da, oso trukuimailukin igual mareako zaituzte, baina azkenin han behakin berdu. Orduan, nik behai joka berdio, eta tu hortan, pues, zehatzi ez da, oine jende askok, harriak egine berdinez, jende asko esan dit, hori daukeen esperientzi eta zuen zean, baina harria gatia izan da, baina Xabierre moztu elko ditu. Da, guk jokago dakarren kontra, eta orduan horren zean, Kasu hartan, Mieltxo Mindegiak minutu eta 28 segundo gehiago behar izan zituen, proba amaitzeko. Hori, zer da? Tarte handia da, ez da? Bueno, tarte handia ez da, ez? Azkenin 40 minutu pasako lan baten ez da tarte handia bada, baina ez da. Azkenin tarte handia ja 5 minutu izango litzeke ez, joan 5 minutu kentzile ja berez normala ez da izango litzeke bestik egun txar bat izin dulako, oso ze pasalako. Azkenin bi deportin jute egin bi horiek bere egun da bere lan bat ite baldin badebe, ez da hortainoko diferentzi jatatzen hola eta hola. Harriaren aurkako desafioan horrelako tarte bat irudikatzen duzu? Ez harrian iritzi asko aitzei eta gauza asko etortzen zaizkizu ez, baina uste eta apustu estu bat izango dela, jende asko utzita zeon, erretirauta zeon, etzeon, Xabierrek marka asko intu, apustu fuerte asko jokaitu, Olasastin kontra ere jokatzun, da etxiko igual egunioen arten ez, azkein eskupitzezkoan, gauza asko pasezkoan, barire igual egun txar bat izintzun, da gero oso apustu honak iraztu ez, Otaegin kontra ere apustu hon bat jokatzun, gero Lartxan kontra ere galdu itzi tokazioen apustu hon dio jokatzuen, azkenin hortik junda Zeuk esan duzu, desafio asko jokatu ditu dagoeneko harriak, errespetua izan behartzaion areri bada. Gaina bere lan bada, hori gainareko eta beti behak izan duen lana da, eta orduan ez da duzte bentaja ondila azkenin ez du izango gala pentsatzeko. Azkenin batek aldeite horien erdilanetatik aurra burui heltzizte azotan, ez? Batzutan galdute ikustu almazuta eroitza almazuta gau baita bentaja gaur ertetzei. Azkenin hiru lau egurretan, egur bagoitzin 40 segundu galtza almetuzu, ja moralki eroitza alako, hor ja 2 minutu irura jutezea. Orduan, gauza horietan hor bentajak askotan hortik gertetzea. Puntu haulik badu harriak, edo hori hemen kamera aurrean ezin da esan? Puntu haulik? Ez dakit. Haulik ez dakit. Ezin dago esan, ze bestelan berak entzuko dau eta... Agian zerbait baduzu buruan, baina nahiago guztu ez esan, agian. Ez dakit, hola puntu haulik ez dakit, azkenin behar beti fondo oso luzeko izin da, eta beti lan luze eta luzea gunda ez, da nek jende asko zatetu egin jokungo zaitela egur gogorrenakin da aldana lana luzatzea ez. Baina uste lana asko luzatzea juti behar iretzea jolako meni, porque uste golpez behaino golpe gehiago getela. Orduan, normalin egur gogorren golpe gehiago gena, zatzi oin aguanta horien berriztea, orduan ez dakit bere estrategia izan gana. Oin arte beti egur gogorren egun izan da, baina bueno, ez dakit, arze jutean ikusiko dugu. Eta Eneko Otainok badauka puntu haulik?
puntu haule, ondik gauza asko ikasteko, bai. Azkenin... Denbora badaukazu, ikasteko ere. Gauza asko ikasteko, bai. Gaztea zara? Puntu haule, bai, arek esango lugu bezala, lehenengo apustu bat etela pasatorrez baten, ez? Zeran, azkenin, naiz da behizaman bizini, azpeitin pasatzen gotzi herrien bezalako harriako lagundanak ingurun izingo dela eta jende zauna asko izitik bertan etxin jogatzi zela iteitela, hor nerbiluk eta gauza kontrolatzea iteun da,